Pilar Unzalu eta Bernabe Unda, The Climate Groupeko jardunaldietan egon dira gaur goizean Gasteizko Europa jauregian. The Climate Group irabazi asmorik gabeko organizazio independente bat da, eta Londresen, Australian, Bruselan, Txinan, Indian eta Estatu Batuetan du egoitza. Lehendakariaren ustez, aukera handia da hau efizientzia energetikoa eta iraunkortasunen inguruko lana areagotzeko eta besteekin informazioa trukatzeko. Jardunaldiak bihar amaituko dira.